Frank Soler, Ia, antxazken kilometroan pello. Maika segundora pello. Ikusten zagun Solerrak hartu di aurre. Hartu di aurre Mar Solerrek. Atzo lortu ez zuena. Lortu nahi du gaur katalanak. Jon Ondo. Mar Soler, aurretik Mar Soler. Jon Gaina, oraintxe aurreatu behar luke bihurgunean. Ia, hauxe da bihurgunea. Eta Mar Soler buruan. Mar Soler Jon Izagirre hartu du burua azken bihurgunean. Hauren da Jon Izagirre eta beraren zantzango da eta Pablaso, Soler, Martínez eta Pineko, beraz. Etapa garaipena bintzat bai. Etapa garaipena badu Jon Izagirre Itzulian bigarrena. Eta sailkapen nagusia Martínez entzat eta bigarren postuan Jon Izagirre, hirualdiz hirugarren. Euskal Herriko Itzulia irabazi zuen eta gaur bigarren Ebenepul oraintxe sartu da, Pello Bilore sartu da. Etapa garaipena eta sailkapen nagusiko bigarren postua lortu ditu Arrantiko helmu honetan Jon Izagirre. Daniel Felipe Martínezek, kontu. Itzulia irabazi du. Dofine bat zeukan bere palmaresean. Dofine hartan ere Roglic erori eta egoera egokitu zaion. Hala, irabazi zuenean Daniel Felipe Martínezi baina antzegoen. Irabazteko eta gaur berak irabazi du. Itzulia, pentsa, World Tourko ze bir asterketa dituen bere palmaresean Daniel Felipe Martínezek.